Eszenatokia orkestera, pozez eta ilusez. Eszenatokia, bertso, dantza, animaliz eta musikaz betetzeko asmoz. Denbora gutxian, hainbat ikasgaitan irakatsitakoa ikasi duguna gogoz, denen gustuko izateko asmoz, eman diezagun hasiera, animo asko eta txaloz. Egun handia da guztiontzako, baina ez denentzat. Eskar, Mufasaren anaia Maltzurra, zelatan egon da urrunetik. Ez du ospakizunetan parte hartu. Ez baitu, etorkizunean Simba errege ikusi nahi. Tronua beretzat nahi du, eta edozer gauza egingo du hori lortzeko. Baina oraindik ez. Une egokiaren zain dago.
Bitartean, Simba txikia pozik bizi da. Leoi errege berria izango delako. Bizitza, ez da justua, ez da? Eta ni ez naiz inoiz errega izango. Eta zuk, ez duzu inoiz berriro egun argitzen ikusiko. Ez altzizun zure amak esan janariarekin ez jolasteko? Zer nahi duzu orain? Esan behar dizut Mufasa erregea onutza Zazu, amaiketzako balotzi behazu. hori baino gehiago galduko duzu erregeak zurekin amaitzen duena. Gaineratzen dizut oso haserre datorrela. Beldurrak airean nago. Mesedez eskarrez begiratu horrela. Askatu eskar! Mila maitea atentatik jaitsi da, etarekin behazeko. Zarabik eta nik ez zaitugu ikusi Simbaren aurkezpenean. Gaur zen, haze lotxa, ez dakit nun dokadan burua. Bai, baina oso despistatua izan arren, erregaren anaia bezala zure egiteko lehenengo lerroan egotatzen. Lehenengo lerroan egon nintzen, iez jositako pelotari jaldutzen arte. Iez jositako pelota hori nire semea da. Ikoneko erregea. Bizkarik ez eman eskar. Ez Mufasa, zuk ez diazen niri egon behar. Zirikatzen ari zara. Lasai, lasai. Zer hori dominatu? Lasai, dominatuko. Simba oso pozik dago egunen batean bere aita Mufasak erakutsi dizkion lurralde guztien errege berria izango delako. Aita, lurralde hori guztien errege izango naiz benetan? Bai, zure maitea. Eta han, urrunan ikusten diren lurralde haietako ere bat? Simba, ez burutik pasare egin lurralde haietara inguratzerik. Han, jenak bizi dira eta oso arriskutsua da. Simba ez zen jabetzen leku urrun eta ilunaietara inguratzeak zekarkien arriskuaz. Aita semen elkarrizketara zazu inguratu eta hiena maltzur eta zitala gerturatzen ari zirela jakinarazi zien. Hori ikusitakoan, Mufasa berehalako batean irten zen, eta Simbari bertan geratzeko eskatu zion, bere seme kutxuna arriskutikat utzi nahi zuelako. Ez dut seguro zer hori nagoz aspergarria da. Lasai, Simba, errege bihurtzen zarenean izango dituzu zeremonia. Orain, lasai egon eta gozat. Simba, aurrera eta atzera zebilela, bere osaba eskarrekin egin zuen topo. Eskarrek urrunean ikusten ziren lurralde arriskutsuak erakutsi zizkion. Baina Simbak esan zion, bere aitak esan ziola ez bertaratzeko. Bai, hobe duzu, bertara usartak bakarrik jaten dira. Zer esan duzu? Ez naizela ausarta? Baina eskarzitalak bazekien bere ilobatxoa nola engainatu. Eta azkenean lortu zuen berea, alegia, Simba txikia arriskuan jartzea. Beraz, Nala lagunarengana joaten da, lurralde gaiztora joateko biak elkarrekin. Eskondu, bikote izan, noiz baizu biok eskonduko zaret. Nik ez dugu berarekin eskondu, nire laguna da. Baina uste dut ez daukazuela hautatzeko modu. Oikura bat da eta hala egin beharko duzu. Bani, erregena izanean, bertan bera utzuko godean gauzetzago da hori. Ez ni hemen nago bitartean. Hortu mokaleratzen dute.
Sentitzen dut, baina hori erregeak soilik egin. Beno, baina etorkizuneko egia da. Eta bera esaten dena aldatu duzu. Oraindik ez zara, eta jarrera horrekin jarraitzen baduzu erregek oso kasuan izan. Nik ez dut hori. Be a mighty king, so enemies beware. Well, I've never seen a king or beast with quite so little hair. I'm gonna be the main event like no king was before. I'm brushing up, I'm looking down, I'm working on my brain. Thus far, rather uninspiring thing. Oh, I just can't wait to be king. You've rather a long way to go yet, Master, if you think. No one's saying do this. Now, when I said that, No one's saying be there. What? No one's saying stop that. What you don't No one's saying realize. see here. Now say it. We don't run around all day. Well, that's definitely out. Free to do it all my way. I think it's time that you and I arranged a heart-to-heart. Kings don't need advice from little hornbills for a start. If this is where the monarchy is headed, count me out! Out of service, out of Africa, I wouldn't hang about. This child is getting wildly out of wing. Oh, I just can't wait to be king. Everybody look left, everybody look right. Everywhere you look, I'm standing in the spotlight. Not yet. Oh, I just can't wait to be king. Oh, I just can't wait to be king. Oh, I just can't wait to be king. Pozik bizi da bai Simba. Baina ez da inor jabetu, Eskar bere plan maltzurra gauzatzekotan dela. Hiru hiena tuntun eta zitalen laguntzarekin, tronua lortzeko bere anaia Mufasa hil nahi du. Simba arriskuan dago!
Mufasa, bere semea salbatu nahian, uxaldeak harrapatu eta ehundaka animalien hankartean hilda. Simba, Mufasa aitaren ondoan loak hartu du. Ez du aita bakarrik utzi nahi, hilda dago. Aita hilda. Orduan, Scar etorri da, harrotuta, aztoratuta. Simbari handik alde egiteko eskatu du. Simbak, iztututa joan egin behar izan du. Atzera begiratu du behin eta berriz. Aita agurtu du eta bakarrik abiatu da bizitza berri bat hastera. Ibili eta ibili. Bere burua salbe ikusi duenean, nekatuta eta txeka betuta loak hartu. Hakuna Matata, bizi eta bizitzen utzi. Hakuna Matata, bizi eta zoriontsu izan. Inolako arazok, ez dizu sufriarentziko. Errazena da, esatea, Hakuna Matata? Bai, hori da gure esaera. Ze esaera? Ez errez, ez dizut esan. Oso txia zenean, Oso polita. Nabaritu zuen atxamarra zuela. Harima sexile badago nire zaldatzean. zer nolako mina. Zer nolakoa? Ikaragarria. Bai handia. Eta oso triste jartzen nintzen. Pumba, lasai, umeak daude hemen eta isilik. Hakuna Matata, zein polita den bizitzea. Hakuna Matata, bizi eta zoriontsu izan. Inolako arazok, ez dizu sufriarazi.
bizileku txirola. Hemen bizi zarete? Nahi dugunekoak bizi gara. Bai, eta nahi dugu bezala bizi gara. Zoragarria da. Hazen nolako gozea. Baita nik ere, zebra oso bat jango nuke. Amaitu zezkigu zebrak. Antilopea daude? Ez. Errinozerontea? Ez da. Begira, mutil, gurekin bizi bazara, gu bezala jango duzu. Adibidez, honek leku ederra dirudi janari ateratzeko. Baina, zer da hori? Zizare bat? Buah, baina zer nolako nazka? Ederra. Oio zaporea du. Likatsua baina goxoa. Jatera betuta ez gauden kutixiak dira. Ikasiko duzu zaporea hartzen. Bai, hau da bizitza ona, alarrik eta betearrik gabekoa. Hartu lasai. Ongi da. Hakuna Matata. Likatsua baina goxoa. Simbak pixkanaka zoriontasuna lortzen duen bitartean, Mufasaren hiletaren egunean, Eskar maltzurrak tronoa beretzako hartu du. Garai berri baten hasiera da. Erreinura, gozea eta iluntasuna ekarriko duen garaia iristen da. Oihaneko animaliak triste daude. Urte latzak pasatzen dira Eskarren tronupean, baina Simba lehoia, eder eta sendoa bihurtu da, bi laguntxoen aldamenean.
Goiz batean, oianean zebiltzala, Pumbak lehoi eme bat harrapatu eta Simbak haren atzaparretatik askatzean, konturatzen da Nala dela, txikitako laguna. Rafikiren esanek eta aitaren oroitzapenek erabaki bat hartzera daramatea Simba. Bere tronua berreskuratuko du. Eta iristen denean, bere egiz ikusten du, Eskar eta Hienek, bere aitaren erreinu eder eta emankorra, basamortu ilun batean bihurtu dutela. Haserre, Eskarren bila doa. Eskar denak engainatzen saiatzen da, eta bere ilobaren ondoan dagoenean, harro aitortzen dio, bere aita ere horrelaxe hil zuela. Simba, haserre, bere gainera salto egin eta borroka egiten dute. Simba da garaile, baina ez du Eskar hilko. Hienak arduratuko dira horretaz.
Nalarekin ezkonduko da, eta oinordeko herria aurkeztuko die denei. Kiara txikia. Garai onak bueltatu dira erreinura. Berriz hasi da bizi zikloa.